Bai, Edurneko naiz, 3 seme-alaben ama. 12 urteko bulba duen neska baten ama, zakila duen mutil baten ama eta zakila duen neska baten ama. 13, 11 eta 5 urteko seme-alabak ditut. Euskal Herriako kidea naiz baita ere. Euskal Herria duela 2 urte sortu zen, 8 familik sortu zuten, eta 2 urtetan 40 familia inguru edo izango gera. Transexualitate egoeran dauden familien elkartea da, eta gure helburua da familia berriei arreta egin, babesa eman eta gure seme-alaben errealitatea ezagutaraztea. Gure alaba txikiena dago transexualitate egoeran, 5 urte ditu, eta hitz egiten hasi bezain pronto adierazi zigun eta argi utzi zigun bera neska zela. Asimilazio prozesu baten ostean, berehala neskatzat jaso genuen, onartu genuen, eta bidelagun izatea erabaki dugu. Eta, pixka bat ume hauek jasan izan duten bazterkeria eta onarpen eza hori apurtu nahi dugu. Horrek dakartzan ondorio guztiekin, ume hauek onartuak izaten ez diren momentutik arazo emozionalak eta psikologikoak berehala etortzen dira. Onartuak izan ez diren umeak eta gazteen suizidio tasa edo saiakera tasa oso altua izan da. Eta, belaunaldi berri honek demostratzen ari digutena da onartuak izaten baldin badira eta onartuak izaten baldin badira familiarekiko beste gainontzeko ume guztien bezala zoriontasun tasa oso altua dela, beste gainontzekoak bezala, eta hoxe eskatzen duguna, entzutea zer esaten diguten horri errespetatzea eta bide lagun izatea.